Gaurkoan kamera aurrean Rene Zugarramurdi dugu gurekin eta datozen minutuetan zehar Bidaia izeneko ikuskizun bat ezagutuko dugu. Ikuskizun honen proiektua zuzen ere musika eta Euskal Herriko historia bateratzeko helburua duen proiektua da, baina sakonago ezagutzeko Rene dugu gurekin eta besterik gabe Rene, elkarrizketarekin hasteko konta idazu. Nolatan bururatu zitzaizun proiektu hau bultzatzea? Bueno, hori gutxiko da bera, nintzen hor irakurtzen liburu batzuk, historikoak, eta ni maite du nire herriko historia. Orduan hor hasi nintzen irakurtzen liburu asko, eta momentu batean izan. Hori zerretik ez dut bizazte musika bat, gutxiko da bera hori holako gauza bat egiteko gure historioaz. Eta hola hasi zen, orain dela 5-6 urte, eta iraundu zen 2 urte eta erdi. Gauza horiek idaztu, eta bueno, hola hasi da. Bideoaren sarreran aurreratu dugunez, musika eta historia bateratzen dituen emanaldia izango da, ezta? Bai, hori ni guzekora esango nuke hola laburra izateko, hori da Euskal Herriko historioa musikaz. Orduan, historia aurretik gaur arte. Primera. Hola zen egina da. Eta konta idazu, noiz hasi zinen proiektua aurrera eraman ahal izateko antolaketa lan guztiarekin? Bai, bain dela 5 urte hasi nintzen, izateko. Gauza horiek pixka antolatzen, eta hor etorri zen pandemia, eta dena lurrera joan zen. Atxiki nuen proiektu hori nire buruan, eta nik hori pasatuko eta berriz gertatuko dut gutxiko da bera. Eta mintzatu nintzen esker eskuin, nola algenuen hori egin, eta jendearekin kontaktu hartu nuen, eta hori gertatu da. Proiektu garrantzitsua da, hain zuzen ere 200 artistek parte hartuko dute bertan. Ez dakit nola koordinatzen altzareten 200 artista horiek elkartzeko, entseguak egiteko, imaginatzen dut koordinazio lan horrek ez duela erresa izan behar, ezta? Hasieratik ni nahi nuen Euskal Herri osotik jendea bildu. Hori nahi nuen, lehen bairen. Orduan joan nintzen, eskarrezkoin, hemen Euskadin aldean, behar ginuen baita herri hurbilak, eta osur jartzen bali muzu, hor garraioen gastuak hartzen dira, denbora, hastia, eta orduan kontaktu hartu nuen hemen Euskadi, Bidasoan Errepublikan izaten dut. Orduan Onjarbitarrak joan nintzen, eskifaile bai esan zidan. Gero joan nintzen Lesakara, eta baiek baita ere. Eta gero iparraldian guk hemen kosta izanik, Hendaiako banda orduan nahi nuen pixkat barneko aldian, eta joan nintzen Kanbora, eta beste koru bat, beste abesbatza bat kontaktu hartu nuen, eta azkenean gizon koru bat, hemen Angeluko argileak. Eta azken momentua baita ere Iranduar koru bat gurekin sartu da Irungo gazteen abesbatza. Orduan, Bidaso guzia behin bete osatua da. Azpimarratzekoa da zentzu horretan, esandakoa ez, abesbatza amateurrek parte hartuko dutela proiektuaren gauzapenean, ezta? Bai. Eta zer gertatzen da zu leheno esatzen nola antolatzen da liga. Talde bakotxak bere partiturak eman dute eskutan, oain dela urte bat osua, emana. Eta gero holako ikasaldiak egin dugu, behar ginuen pixkat zatitu lan egiteko, eta joan den neguan hasi ginen, ostailetik aurrera, eta gero irailitik, joan den irailutik, hasi ginen probatzen dena nahastuta, eta ahi da, ateratzen poliki. Horretaz gain, aipatu dezakegu eren, proiektua gauzatzeko aurren abesbatza bat sortu duzuela espresuki ez. Ze papera jokatuko du abesbatza gazte edo aurren abesbatza honek proiektuaren barnean? Proiektuaren barnean alde batetik, nola esango nuke, gure proiektua da denborazkoa, espaziokoa, eta nahi nuen baita gizartekoa izanik. Orduan, koruan, bagizu abesbatzan honetan, badut Andreak, emazteak eta baita gizonak, eta nahi nuen generazio berria osartu. Eta orduan, pensatu nuen, nola behar nukela olako aurren koru bat, eta hori gertatu da, eta
erresago izateko pixkat leku bakotxetan pixkat bere gain gure proiektu hartzeko, orduan pensatu nuen, zer gaitik ez dut montatzen Hendaian aurren koru bat mina Hendaiarrak, eta hori Baionan, baita eta holasen montatu ginen. Eta horiek azken momentuan, azken kantuan sartzen dira, generazio berria bere gain gure kultura hartzen du. Primeran, eta konta idazu, non eta noiz ikusi ahalko dira emanaldi hauek? Bueno, lehenbiziko Hendaian, hori emango dugu hemen Daniel Ugarteen frontoian, hori heldu den igandean 22an, arratsaleko 6etan. Bai, eta hori behar dute erreserbak egin telefonoz, hori plus 33 5 9 4 8 2 3 5 8 hor azki dute eskatzia erreserbak, eta izen emanta ez da arazorik izanen. Gero, Hondarribian, hori Hondarribian emango dugu Jostaldi frontoian, larun batian, hori urtariralen beti 28an larun batan, arratsaldeko 7etan, eta hor, erreserbak egiten dira Arma Plaza Fundazioan, turismo buleguan, baita ere internet bidez, tickets.kutxabank.es minio arretoa Gipuzkoa. Hori, memorizko badekite dena. Eta gero bukatzeko Baionako loga gelan, hori otsailaren 4an, arratsaldeko 8:30 hori larun batarekin egoten da, eta hor erreserbak egiten dira turismo bulegoetan, han bertan, edo bestenaz internet bidez, hori da Visit Baion dena loturik, .fr. Primera. Hora, denak kontzertu guztiak doainik dira, orduan hobeda erreserbak egitea. Horixe da, aipatu duzun moduan, kontzertu guztiak doakoak izango dira, baina aurretikan erreserba egitea eskatzen da, baina hala ere, emanaldi hau egiteko edukiera handia duten espazioak aukeratu dituzu, ez? Bai. Izan ere, hori emanaldiak abeslari ez gain, argi efektuez eta bestelako efektuez osatuta bai daude. Bai, hori gu nahi nuen jende guzientzat egin, hori pixkat artistukoa, baita pedagogikoa, eta orduan eta eskualerrian, salbo kapitaletan, ez dugu olako leku handia hainbeste publikoa biltzeko. Orduan frontoietan eman dugu, akustikoki eta olako gauzak ongi izango dira antolatuak, eta hor etorriko dira jendia lasaiki. Horixe da, esan daiteke, hori mugaz gaindiko ikuskizuna dela, eta eraskotariko publikoarentzat prestatua dagoena, ez? Bai, eta zuk esan duzun bezala, izango dira musika, baita argiak, jokuak, eta baita oihala handi batian argazkiak bidaleko dituzte proiektuarekin, eta Primeran, eta konta idazu, zein izango da emanaldian zehar entzun ahalko den errepertorio musikala edo jendeak ideia bat izan dezan? Orduan bagizu hori 5 zatietan emana da, eta zati bakotxak badute bere estiloa, musikaren estiloa. Orduan hasiko gara pixkat nik uste, ez dakit, segurki, historia horretiko musika, ez dakit nola zen, zerbait egin dut. Koruarekin, eta gero pasatuko gara erromanu eta arabiar momentuan, eta hor pixkate baita ere musika, ez dakit, nire gaine hartu dut, eta ikusiko dugu. Eta gero, 3. zatian pixkate erresagoa izan da, erresumen Frantziako eta Espainiako erresumen hor aideren borroka gure Nafarra hartzeko alde batetik bestera, eta orduan hor erresagoa zen, izango nuke 15. mendeko musika izango da. Eta gero, 4. mugimenduan, hori agerraldian hortan, izango da, nola esango nuke, 19. mendetik aurrera nola aldatu zen gure ohidurak, eta hola pixkat mintzatzen naiz nola gudak, nola emigrazioa, nola iraultza industriala nola aldatu duen gure gizartea. Eta gero buskarren mugimenduan musika modernoago izango da, gaurko egunarik izanik.
Eta elkarrizketarekin amaitzeko horrene kontaidazu. Iragarritako saioa ez gain bestelako saiorik egitea planteatzen duzu etorkizunean? Bai, momentuz horiek baditugu segurki, badut nik uste beste posibilitateak Nafarroan emateko, eta baita ere Euskal Herriko, iparraldeko barneko aldian, eta berdin hemen Euskadin. Momentuz eta bate segur, orduan, aigira planteatzen olako posibilitateak bai. Bueno, momentuz behintzat iragarritako 3 horiekin gelditzen gara, hasi bestirik gabe Rene, mila esker gurera hurbiltzeagatik. Zuri ere, eskerrik asko.